ikusi ditugu akziozko ekintza bat grabatzerakoan kontuan izan behar ditugun oinarrizko arauak. Orain, modu laburrean, birpasatxo bat egingo dugu. Akziozko eskena grabatzerakoan kontuan hartu beharreko oinarrizko arauak ikusi ditugunean, zera esan dugu. Elkarrizketek akziozko eskena geldotzen dutela. Akziozko eskenan eten bat egiteak ikusleari arnasa ematen diola. Borrokak emeki-emeki eraikitzen direla, baina azkar garatzen. Sinesgarritasuna derrigorrezkoa dela ikuslea nahaz ez dadin. Eta jazarpenek aspergarriak ez izateaz gain, ikusleari ezusteko bat gorde behar diotela. Nola gehitu interesa akziozko eskena bati? Gogoratu baditugula zenbait aukera. Muntatzerakoan, eskenan parte hartzen dutenen ikuspuntutik eta ikuspuntu finkoetatik hartutako planoak nahastuz. Kolpeak bi planotan hartuz. Lehenengoan kolpea bera ikusiko dugu eta bigarrenean kolpearen ondorioa. Noizean behin egoeraren plano bat erakutsiz, eskenari ikusgarritasuna emateko eta protagonisten kokapena ezagutarazteko. Eskena bukatzera doan neurrian, gero eta plano laburragoak sartuz egoeraren intentsitatea gehitzeko. Eskenaren atalik ernagarriena osatzen duten planoak modu progresiboan laburtuz. Kamera lasterra eta kamera geldoa ere modu dramatikoan erabil daitezke. Plano batean, fokuak nora begiratu behar dugun esaten digu. Beno, hauxe izan da dena gaurkoz. Esandakoa interesgarria iruditu zaizuelakoan, aio. Hori bai, egin itzazue ariketak, oso divertigarriak baitira.